Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Egun tristea da, korrikaren 24. edizioa amaitu da eta umezurtz sentitzen gara. Euskal Herri osoa zeharkatu ondoren Bilboko udaletxean bukatu zen korrika 2750 kilometro eta 3426 lekuko hartzaren ostean. Eta kiniela guztiak apurtu ditu mezuaren egileak. Jon Maia, Maian Etxoperena, Peio Reparazuera. Izen asko entzun ditugu azken asteetan eta azkenean mezu kolektiboa eramandu barnean 24. edizioko lekukoak. 7 izan dira aurten korrikaren mezuaren egileak, herrialde bakoitzaren izenean bana. Oier Inurrieta Gasteiztarra, Oiana Arana Eskoriatzarra, Helen Mendiu Barakaldarra, Beñat Jusue Tuterarra, Aitzol Gilde San Vicente Endaiarra, Xalba Talzugarai Urrepeldarra eta Leire Casamaiu Soutarra. Gaztelura eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, maixus eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren negaldia lumadi berriaz. Ondoren, AEK-ko Nazio Kontseiluko kide Lourdes Etxezarreta Artabek AEK-aren izenean hitz hartu zuen eta Euskal Herriko gazte euskaldun eta euskaltzale guztiak lekuko hartzera deitu zituen. Eta gazte, baina ez horren gazte direnei, euskaltegietako ateak zabalik dituztela gogoratzeaz gain, hizkuntzarik ez duen herri bat ez dela herri izango, esan zigun. Berdin dio zein diren jatorria azal kolore edo euskararen gaineko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antiarrazista, goxoa eta euskalduna. Eta ondoren festa, Euskal Herriko txoko guztietatik bertaratutako euskaltzaleek arrotasunez eta festakiroz blaitu zituzten Bilboko areatza eta inguruek. Naizguneko zetaken kontzertu sorpresan, dantza asko egin genuen. Akerra kate bat onaten taldirik luzena. Baina gu Bilbora begira geunden bitartean lapurreta garrantzitsu bat gertatu da. Nestle enpresak salatu duenez, KitKat txokolatezko 213.783 barra, hau da 12 tona inguru lapurtu dituzte Europan garraiatzen zituzen bitartean. Nik lehen txistea egin dut da gaizki begiratu didaten zuleok, baina tira. Ez dut egingo. Laportutako kamioia Italiako erdigunetik irten eta Poloniara zijoan bidean zehar txokolatezko barrak hainbat herrialdeetan banatzeko. KitKatek ez du zehaztu non desagertu den merkantzia, baina zera esan dute ibilgailua eta haren edukia ez dira oraindik agertu. Non ote dago txokolate hori, KitKaten aurkako boikot kainpaina bat ote da edo besterik gabe, txokolate asko gustatzen zaioen pertsona bat, larria da kontua. Pazko astean gainera leku askotan txokolatea konsumitzeko garaia da. Agian lapurra Mikel Urdangarin izan da. Ia da kanto bat dela pixka bat lapurreta baten atariko musika, Bai. Herriatako fradia zarratu ziren, tirikiten
beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Edo agian Tommy Thompsonek lapurtu ditu, gizona munduko altxor bilatzaile ezagunenetako bat da. Eta espetxetik atera berri da, 10 urteko zigorra bete ondoren. Delitua, ez kontatzea ondoratutako itsasontzi bateko urrezko 500 txanpon, non dauden? 1988an Tommy Thompsonek eta bere taldeak Columbus America Discovery Groupek Central America lurrunontziaren hondakinak aurkitu zituzten 8.000 oineko sakoneran Atlantikoan, Charlestonetik 200 milia ekialdera, Hego Karolinan. Ontzi hura urrearen ontzia zen. Testuingurua jartzearren, 1857ko irailaren 3an, Panamako bidean lanean ari zela, hegoaldeko Karolinako kostaldearen aurrean ondoratu zen itsasontzia, bigarren kategoriako urakan baten ondorioz. Ontzian, 277 bidaiari zijoazen 101 tripulatzaile eta asko, urre asko. As our hair came down among the fields of gold, will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? We'll forget the sun in his jealous sky. Goiuri gauzat esango dizute, ni naiz Tommy Thompson eta enaiz kartzelean egon, baina hemen jarri duzun Stingen Fields of Gold honek gogorazi dit nire lapur garaia. Zango nuke, hau dela Mashiroskitik lapurtu nuen lehenengo musika disko. Kit Katak zuk lapurtu dituzu? Ez. Upon the fields of barley, feel her body rise when you kiss her mouth. Konsulta egin nuen abokatuarekin da santzian delituak ja preskribatu zuela eta zeuela kezkarik. Baina tira, lapurreta senduago eta zari garela, kontua da Thompsonen enpresak urrea topatu zuela, baina ez dakigula zenbat. Zati bat erakutsi eta saldu zuten, baina espediziorako dirua jarri zuten inbertitzaileek ez zuten inoiz irabazirik lortu eta beraz, 2005an demanda bat jarri zuten kontratua ez betetzeagatik eta urrea ezkutatzeagatik. Thompson Floridan izkutatu zen lehenik, gero desagertu egin zen eta nortasun faltsu batekin bizitzen hasi zen. Azkenean 2015an atxilotu zuten. Epaiak agindu zion argitzeko desagertutako urrezko 500 txanponak non zeuden. Baina Thompsonek argudiatu zuen, ez zekiela. Eta horregatik pasadu hamarkada bat kartzelan eta askok esaten dute urrearen bila joango dela orain. Bitartean SS Central Amerikaren altxorrak mitoa elikatzen jarraitzen du. 2022an ontziko lingote handienetako bat enkantean jarri zen. Ia 27 kilokoa. 2,6 milioi dolarreko prezioaren truke. All night I work all day to pay the bills I have to pay. Ain't it sad? And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. In my dreams I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a ball. Enkanteekin lotura handia duen artista bat aipatuko dizuet, Vincent Willem van Gogh 1853ko martxoaren 30ean jaio zen. Margolari postimpresionista, Herbere eta Rake hamarkada bakarrean 2000 eta 100 artelan inguru egin zituen. Haien artean 860 oleo margolan, gehienak bere bizitzako azken 2 urteetan margotuak. Tamalez Van Goghek bizi zen bitartean ez zuen arrakastarik lortu, ostera zorotzat hartzen zuten. 1880ko uztailaren 27an bere bularrari tiro egin zion errebolber batekin. Zaurien ondorioz 2 egun geroago hil zen. Bere buruaz beste egindakoan bilakatu zen ezagun. Enkanteak aipatu dituzuenez, gaurko egunez. 87an Vincent Van Goghen eguzkilorea kobra enkantean saldu zuten 28.711.389 dolarren truke. Ordura arteko salmentarik garestiena. Tirabera zabaldu begiak, batu ditu herriak, muinerak trikitiak. Batu ditu herriak, muinerak trikitiak. Milaka lore, zuei ore, krabeize rosa, pranosa loita. Ni beste margolari bat aipatu nahi dizuet, Dora Hitz 1856ko martxoaren 30ean jaio zen artista. Simbolismoak eta impresionismoak eragindako margolari alemaniarra izan zen.
Lehen mundu gerran pintoreak arazo ekonomikoak izan zituen, gaixotu egin zen eta gero eta gehiago isolatu zen sozialki. 1924an Berlinen hil zen. Dora Hitzen lanak Berlingo Galeria Nazionalean, Leipzigeko Arte Ederren Museoan eta Nuremberg hiriko pintura eta eskulturen bilduman aurkia daitezke, baina guk ezin dugu orain araño bidaiatu, urtebetetze bat ospatu behar dugu hemen. Gorka Santestebanen urtebetetzea bere maite duta elkarbanatzera etorriko da kulturzasteko kidea. Korrikaz hitz egingo dugu noski, atzo bizitakoaz, edizio honetako anekdotak, eta Juancho Tabernako kidei egindako elkarrizketa bat erakutsi nahi dizuegu. Eta noski puripurian ere egin beharko dugu. Entzuleok, martxoak 30 ditu eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Entzuleo, Gorka Santesteban dantzan eta Indioker txatean. Indioker nota behar dugu Gorkarentzat, baina rapidamentian, Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon. Egunon! Hemen gure parean dagoena Gorka Santesteban egunon. Egunon! Eta izketan ari zeizuena, Muiñugo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1145 garrena du. Martxoak 30, goizak 10:19 minutu eta 3 urrengo 2 orduetan hemen zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai bigarren kafean. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Egunon entzuleok hementxe gure txatean, egunon gaztiak, haupa Gorka, ea zer moduz dantza. Da gero, erantzuna, earra oi sasoia Gorka, 27koa, denentzako. Bueno. Gailur berrietan basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera, larruzera ikitako milaka etxola. Eta noski guk maite dutekin abiatu behar dugu gaurko ere, Edita Brokosek hementxeri idatzi digu egunon, musuak eta musuak Gorkantzako. Gorka Santesteban, zorionak? Bai, eskerrik asko. Zer modu zaude? Bueno, lehen aipatuz emozionalki, eta egia da, ez dakit korrikako asuntonekin, ez nuen uste hainbeste emozionalki egongo nintzen, ze aurten ere ez hiriburu guztietan, baino hiriburu, Zumara eta Uretxu, Beasainen, autobusa hartu, Beasainen jaitsi,
euri zaparra bota, grabatu, tren hartu, etxea jun, dutxatu, preparatu, eta, bai. Olako situazio baina ondo. Gaina, eginon gauzatxo bat, egin ez detena da, eta Zumarrati pasazan goizeko 8:00, Zumatu beretsu erdiko plaza baten hartu, grabatu, eta hasi korrikan grabatzen deten bitartean. Eta hori, politizan zeikusi nun herriko jendea, opa gorka, eta azaltzen dira bideoan, eta... Beraz, Gorka, emozionalki ukituta eta fizikoki agujetekin zaude. Bai. Pixka bat. Bai. Gauza hona da. Bai. Korrikaren agujetak izatea gauza da. Bai. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoan oski entzuleok, baina gaur gonbidatu berezia dugu gurean, eta gainera joan beharra dauka, kulturzasteko gontuak bueltaka edo oporretara zoaz, Gorka? Bueno, noa eguna pasatzera aspaitik dauketament bat da. Nire herria deskubritzea, Doneste be? Bai. Bida, ze ondo. Bai, Nafadora eta hoi... Ze ona. Eta lagun batekin zoaz kotxez. Bai. Ze garraio publikoan Doneste bera iristeko abentura ere, majoa izango da, Zaila da. Igual oso zaila da, Igual egun pasada bidaia. Bai. Bueno, a ver... Zumarraga urretxutik abituta, Bueno, karo. Ez hiriburu batetik abiatuta. Gukaina horeretan badago bastan esa pasatzen da. Bai! Bueno, orduan autobusez horeretaraino eta bastan esartuta, iruz palau ordutan egingo zenuke, Gorka. Bai, lau. Beste baterako. Bai. Zeluze izan den. Baina Gorkak plano beha zeuken, Tolosan badu lagun bat kotxe zeramateko prestegoena, Tolosan baditu lagun batzuk kafea aterako ziotenak, plana borobila, egin duen mentxe. Kafea nahi duzu, Gorka? Bai? Venga. A ber, ni nahi dut... Zein nahi ezu jartzi, Imanolek, Enekok edo Xabik, aukeratu ezakezu. Nekok. Eneko tokatu egin zaizu. Juna Romateti barguren, zein da zure maite duta? Nere maite duta... Vale. Enuen espero galdetuko zenidanik. Gorkarekin jarraituko genula eta junteakoan izango nula maite duta, baina bai... Nahi baduzu Gorkarekin jarraituko du. Baukate, Gorka, konte guzu zure maite duta. Bueno, maite duta da, asteburu potente aukidetela, bai, larumate hasi komentatzen bezala korrikarekin, gero auki gendun martxoan bertsoa finala handia gaztetxean, eta egia da polite izan da, kulturaz partetik talde honenari sarria matea, eta gero ere, ni bertsoarekin dutan lotura oso estua denez, jendeare eskatzen zian bertso bat, eta azkenean, kulturzazten oparia bertso bat bota, eta txapelunen beste bertso bat bota nion, orduan, horrein barda, herria eskatzen do, ez bain barda. Herriak eskatzen badu, Santeste banan prest dago. Eta beste amaitu duta da, atzo ze politizan zan, aspaldiko lagun batzuekin Bilbora, gozaldu, gero berai utzinen bere kasera, ni egon nintzen justo Punpairezkoekin elkarrezkata nuen lotuta eta berekin, eta gero hori mezua, eta gustatzen asko ze, juntau ginen maizpideko, lagun hau ezautu nuen aspaldi 2003ko urtean maizpiden ikasten egola euskaraz, eta juntau ginen Gasteiz, Donostiko jende batzuk euskera ikasten dutenak, eta jun ginen, ni ez nuen zautzen, plaza barrian dagoen plan hogar. Momentu honetan, Eneko ari zaio kafea jartzen Gorka Santeste bani, egon ginen hogar Navarro, ni uste jubilatuko lekua zan, eta politizan zan, zenkargatu du gu bakarrentzako, eta gu bakarrik egon ginen. Eta hori polita zan, gero gainera kartetan jolastu gendun, al asesino. Epa! Bai, eta polita izan zen, gainezke, ni tokatu zitzen bi eduraldiz asesino egitea, eta inoen en plan,
ez dakit, eskutua modu nola berrian nintzela eta hola, en plan, como que no quería nada saber cómo me iba nadie eta... Bai. Zure estrategia izan zen, nola berria zeinen jolasean, inork ez zuen pentsatzen zuzinela gaizkia. Hoi da. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara anbotoko da. Hemen gabiltza, entzuleo, Gorka Santestebanen urte betetzea nolabait ospatzen, eta Gorka Santestebanek guretzat bertsoak botatzen ditu, norbaitek entzuleok zorion bertso bat botaniko balio, bidali guri korrika batean, eta noski Gorka eskertuta. Zutan jantzi zara nire bihotza, loreak zuri begiradi. Zemat irango du zure urte betetzearen ospakizunak, Gorka? Begira, igual irango du bi egun ze gaur Donostia Veranoa, baino bihar dauken niretzen urte betetze festa! Iepa! Egia zen... Hala ere, zure urte betetzea ospatzen ere atzotik hasi zinen. Bai, atzo. Gainera, pixatarra izango ze ni bakarri bizinezetzen kiston izotasuna eta biharengo da kiston jolgoria. Orduan pixatarra samarra izango. Esan diezu bizilagonei aizue. Bizilagonak badituzu, Gorka? Edo etxea berria dat oraindik jendea sartzen ari da, edo... Ez, nik ikuste parre bat bizinun falta... Ezkerra ze atzeko erketik iritsi, porte iritsi eta hiru laurekuetan jartzen zuen kartela. Mañana, día 30, se cortará el agua a partir de las 9 de la mañana. Zanon, ezkerrak ez dala aste artean. Epa! Festa egiteko komeriak. Bai, jende. Baina, gaueko bederatzitan... Ez da gura, eta hola, eta... Ostras, gaueko bederatzitan mozten dute orduan. Ez gaur goizeko. Baina, jardirako ja jarriko. Hementxe zorionak Gorka, dio Indiokerrek, zorionak Gorka nekane altzelaik, hementxe da biltza Gorka zoriontzen gure txateko entzule idazle finenak. Baina nekane altzelaik hau beste bada, ez? Nekane altzelaik da, nekane, hemen gure txatean nekane bakarra dago. Eta bestea da beste pertsona bat. Zein, Indioker? Edo Edita Brokos dizut. Bai. Edita Brokosek bai estatu zigun Bizkaitarra dela. Bizkaitarra. Eta Bilbon bizi dela. Hori da dakigun guztia. Dira, entzuten ari gara, zetak eta neon makatzu ikusi zenituen, Gorka? Edo ez zenituen ikusi? Mugitu egin zinen? Ez. Gauza asko gertatu ziren atzo Bilbon da dendenak ezin ikusi. Ez. Zaretan ikusi, gaina ikusi nola urrutitik pizkaten aioa, goi zen eta goi. Baina, sin más, bai, bize. Eta Intu Jai Teatroko gure lagun Mai Gorostiagak bidali du. Zorionak Gorka, zu zara nire gaurko maite duta. Bueno. Horri bai dela ipuin zorro bat, Uste dut Mai Gorostiagak ere AG puntu bat izango duela. Asteburuak, ahozkotasunaren nazioarteko jaialdian saltxasko eman duelako eta momentu oso ederrak. Ara, nekane altzelaik dio Donestebe nere amonaren jaioterria da, Gorka. Ara, ze ona! Bai. Ze ona. Dira, Gorka, atzo Bilbon ibili zinela badakigu. Zein da atzoko zure momentu kutxunena? Zein izan zen atzoko korrikaren amaierako giro horretan, gehien gozatu zenuen momentu edo? Nik uste mezuena, ez nuen espero gaztek izatea mezuaren eragileak eta esan behar dituztenak. Ez nuen espero beste pertsona bat. Baina nik uste etorkizuna beraiena da, ez? Euskera, beraie borrokatuko dute, mendik aurrera,
Eta bai, uste importantena hori ere. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure hegiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Gero entzungo dugu berriz ere osorik noski korrikaren amaierako mezu hori, lekukoaren barnean amodio gutun hori, eta atzo hainbeste amodio sortu eta hainbeste unkitu zuena jendea bera, tartean Gorka Santesteban bera ere, gaur urteak ospatzen, Aze oparia korrikaren amaiera atzu izatea, Gorka, eta aze oparia gaur doneste bera, egun pasa joatea, argazkiren bat biali barko diguzu. Bai, lazen lagunak zure ondoan daude, kontzertua... Gorkari ezin diogun minutu gehiagirik lapurtu, badoalako eta itzordu eginda duelako, baina beste egun batean etorriko da, eta jarriko dugu pixka bat testu inguruan, ze kulturzast azten ari da Gorka, gero eta kompromiso, gero eta indar eta gero eta ardura gehiago ari da suposatzen, hasieran guazen probatzera, ez? Nolabaitola asmo ikaragarririk gabe hasitako ura, joan da pixka bat potoltzen, ez da? Bai, pixka bat potoltzen, eta egia zen, aste honetan, idatzi date, batetik primeranetik, eta bestea guauetik, aurkezpenen eta joateko, eta bai. Beraz, nolabaite komunitatea ari da aintzat hartzen kulturzast, ez? Bai. Eta, hor dauket proiektu bat herrian egiteko, orain hasi bat naiz pizkatu daretzekin, eta da, urren urten, eta urtero albein bada, aben atatzen da, baina da, herrian kulturzaz saria kantolatzea. Epa! Gorka Santesteban zorionak berriz ere ospatu ondo zure urte betetzea, 30 urte pasatxo hauek ja dagoeneko urte batzuk balira, Gorka? Nik uste 50ko gertuago daudela, 30 baina. Nire lagun batek esango luken bezala, Gorka, zaude 40tik gertuago 60 baino. Edo ez, bai ezta? Uste baietz, edo ez. Hortxe. Hola utziko. Gorka Santesteban, eskerrik asko. Bai, zuei. Baindu. Ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora... Bai ez da dezakegu. Gorka dago 40tik gertuago 60 baino. Egia da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. El euskera es una lengua preindoeuropea que se habla principalmente en Euskal Herria. Baina herri bakoitzak bere euskalkia du. Ahaztien, en euskera behar bizu. Significa hace poco. Hace poco. Hace poco. Ahaztien esan bezala. El euskera es una lengua preindoeuropea que se habla principalmente en Euskal Herria. El vasco tiene 3 dialectos principales.
Baren bai, June, zure maite dut eskatu behar dizut. Bale, nire maite duta da, maite dut, herriko eta auzoetako, komertzioak eta hoiek, bestaren alde ere hemen asko hitz egin dugu, baina badago horeretan konkretuki bat, egia da azkeneko urtetan ere kioskoen eta egunkarien kioskoen kontzeptua geroz eta gutxiago eta geroz eta ahulago doala izaten, eta guk horeretan badaukagu bat justu nire etxea eta gurasoen etxearen artean dagoena, eta egunero pasatzen naiz hortik dela kotxe hartzeko edo topo hartzeko edo dena delakoa. Kontua da nik, astelen eta asteazkenetan goitzeko 6:30 pasatzen naizela hortik, rehabilitaziora joateko kotxe hartzeko, eta berez nire aita pasatzen da beti lehenago. Ez dakit zehazki ze ordutan, baina lanera joan baino lehen egunkaria erosten du eta etxera eramaten du. Eta gaur pasa naiz eta bertako langilearen Jose Miren preokupazio minimo bat edo egonda, ze klaro, nire aita irakaslea da. Orduan, nire aitak orain oporra ditu. Eta gaur pasa naizenean bere preokupazioa edo izan da aita ez da pasa. Aita berandu da bil, bai ez lasa irakasla da oporretan dago. Bale. Bueno, mendikan gutxira pasako da orduan dio, bai. Orduan maite ditut horrelako momentuak ze askotan gertatu zait, bera preokupatu izana, aita estelako pasa edo amona estelako pasa edo dena delakoa, eta hori xedan maite duta. Nik maite dut bi dauzkate, baina lehenengo bat ola askara oraintxe konturatu naiz, goizean ere bai, maite dut gure herrian, eta pentsatzen dut beste herrietan ere gertatzen hasi dela. Hasi zarela ikusten kaletik, inoiz ikusi ez duzun jendea. Eta dira, Tolosako jendearen senideak direnak eta aste santutan bizitan etorri direnek. Jendea sorterrira hueltan. Bai, hori da. Eta baten bat, ez da, baten bat izango da, ez, Tolosarra. Nik ez dut ezagutzen, baina ikusten dut familia bat, ez, Tolosatik bueltaka, ez dira turistak ere ez, baina ez dira Tolosarrak, eta nik uste badela sorterrira itzultzen ari den jende hori. Eta gero gaur goizean onontzan etorrela ikusi dut, hainbat guraso umeekin topik Txotxongiloaren nazioarteko museora sartzeko zain, ikusi ditut kafetegietan batxiergoko ikasleak kafe hartzen hola lasai, eta izan, jende aporretan da bil, gu ez, baina jende aporretan da bil. Zein da zure maite dut, Juri? Nire maite dutak, bi dauzkat, aipa ditzaket bi. Bai. Kontua da, bat aipatu dugula ja da, baina zeharo txondituta nauka nola ez KitKaten lapurretaren kontu honek. Badakizue eta bigarren kafeko entzulek badakite, artelanen lapurretak eta landu izan ditugula, irratsaio honetan, gustatzen zaigula gertakari horien berri ematea. Eta orain kontua da, egia dela, desagertu direla 12 tona KitKat. Batetik, esan berri zuet, ni oso KitKat zalea naizela, asko gustatzen zaizkit KitKatak, eta argian horregatik manditar eta albiste honek. Baina, izugarri gustatzen zait, kontu hau, badakit Nestle enpresako langilea banintz, edo gidari hori banintz, edo dana delakoa, noski kezkatuta egongo nintzake, eta kontua bestelakoa izango litzake, baina orain, pixka bat hartzen diot telesail edo pelikuletako terraza puntu bat. Desagertu da kamioi bat, eta gainera ez dakit, urrez betetako kamioi bat, edo orain gasolina garesti dagoen honetan, gasolina garaiatzen duen kamioi bat, ez. Txokolate, kamionetegia da txokolatea asko garestitu dela, azken bi urteetan, baina txokolate kamioi bat lapurtzarena, iruditzen zait, bere xarma baduela, ez? Eta imaginatzen ditu dela lapur horiek, beraien pelikulatan bezala gainera, imaginatzen ditut horrela, bulego ilun batean, mapa batekin,
naiz eta orain ziurnek badena digitalki egingo den, baina bueno, mapa batekin kamioia aterako da, amabiak eta bian, hori amabiak eta bian hemendik irtengo da, eta errepidea hartuko du, eta orduan, agian hemen iristen denean semaforo honetara, hemen geldialdi honetan zerbait egin dezakegu. Pixka bat, Italian Job pelikula edo Ocean's 11 eta estilo horretan imaginatzen ditut lapurrak, eta egia esan, izu, jakin nahi dut zer gertatu den, eta bitartean, interesa nola pizu dian albiste honek, gustatzen zait edukitzea horrela albiste bat, jarraipena egiteko modukoa dena, eta sortzen didana jakin mina. 12 tona esan dezu zirela, ez da? Bai. Dere galdera non sartzen dien 12 tona, osas nahi dut. Ja. Toki asko behar dezu sartzeko 12 tona txokolate. Uste duzu pabelloi bat alokatu dutela? Olako zeuz izan behar du. Edo banatu egin dituzte ja. Minietan, ez? Ez dakit. Minietan sartu eta... Neslek esan du, nola barra kodea daukaten, identifikatzeko oso errexak direla eta orduan... Saltzen badituzte, hori. Bai, baina iristen balin badira, gian dendetara beste prezio batean edo dana dalakoa, jarraipena egin daitekela. Serializatuta daudela, eta bueno, horrekin. Baina momentuz ez dakigu zer gertatu den, Neslek berak esan du, guk normalean jendeari esaten diogu, hartzeko kitkat bat. Atxeden aldia hartzeko eta kitkata hartu ezazue bat. Baina norbaitek oso serio hartu duela kitkata hartzearen kontu hau, eta bueno, desagertu direla orduan. Jakin nahiko nuke, zer gehiago gertatu den. Ez dakit, kamioia desagertu da, pentsatzen dut, beraz, gidaria ere, desagertuta egongo dela, ez dute gidariari buruzko informaziorik... Beraz, lapurreta eta baiketa dago hemen tartean. Claro, agian baiketa, edo agian gidaria da lapurra. Edo agian gidaria jetxizen gasolindegi batean pixa egiteko, eta lapurtu egin dute kamioia, hori ere agian gertatu da. Ez dakigu, kontua da nik... Eta geratu da esku bat aurretik da beste atzetik. Baina horrekoan pititoa usten pixa egiten ari zela gizagoa. Agian bai. Agian lo zegoen, ez? Hotel batean edo... Agian emajo zen gidaria. Nik ez dut izan... Zuk izan duzu pititoa. Izan daiteke emakumea zakildu. Bai, aian... Emakume zakildu nahi. Aian, bai. Ez dakigu. Gidariaren berri nik behintzat ez dute irakurri albistean. Baina, bueno, horixe, nola txokolatea maite dudan. Lapurreten kontu hau interesatzen zaidan, ni nagoela, esaten den bezala living kitkaten kontu honekin. Hori zen ere maite dut bat. Baina badut beste maite duta dela, ez dakit ikusi duzuen, atzo Bilbon bat egin zutela, topo egin zutela, korrikako partaidek eta nazaretarrek. Bai, gainera bideo ezberdin pila bat ikusi ditut, momentu ezberdinetakoak. Iruditu zait, bideo ikusi nuenean atzo, gainera ez dakit non aurretik irakurria nuen Bilboko prozesioek ibilbidea moldatuko zutela batzuk behintzat, korrika pasatzekoa zen, eta orduan, ibilbidea moldatuko zutela, eta gero gaina uste dut, kofradia batek esaten zuela, horrela erakutsi nahi zutela, baita ere beraiek gaitasuna dutela egokitzapenak egiteko, eta beraiek zaukatela arazorik, hori kofradia batek esaten zuen. Baina non, beste kofradia batek topo egin zuen korrikako kideekin, eta bideo ikusi nuenean. Nazarenoz jantzita jendea. Gainera korrika gelditu nahian. Korrika gelditu nahian. Besoak horrela zabalduta, korrika gera zedin, edo pasa ez zedin, eta beraiek antxe, eta kofradiako danborrotxak, eta iruditu zait, dena fantasia bat, irakurri dut iruzkinetan, hau barkatuko didaten zuleek, baino, ez dut, ezagit iturria fidagarria den, eta ez dut galdetu ala izan den, baino, bideo baten iruzkinetan ikusi dut, antzadenez kofradio horrek baimena ez zuela eskatuta udaletxean, eta orduan beraz, ez udaltzainek eta etzekitela aldi berean pasako zela hortik korrika, eta kofradia, ze bestela agian, antolatzen zara beste modu batera, ez? Ez omen zuten baimenik eskatuta, ze urtero ateratzen dira, eta orduan uste zuten, beste baina aterako direla, aterako zirela eta listo, baina irudiak segulako grazia egin dit, pixka bat niretzako, nire kasuan bat egiten dutelako guztiz arrotza egiten zaidan Bilbo bat, eta ezagunagoa egiten zaidan Bilbo bat, ez? Bai.
korrikako partaideak sentitzen ditut askoz gertuago, kofradiako kideak baino, eta ordanan bi mundu topatu direla, bueno, iruditu zait pixka bat film labur bat egiteko modukoa, eta hori ekarri nahi nuen ona zuen gana, grazia gain dit. Aquí huele como que han fumado y es el bate que sabe también. Dauzkat hemen Goiuri eta Jone harrituta koma taldearen Aquí huele como que han fumado jarri dudalako, baina lotuta dago nire urrengo maite dutarekin, eta zoi ez dizue komak harrapatu gorenean, Ez dakit ez da notin. Benetan, Nik ez da. Ez dakizue koma nor diren? Baina, 2012an desegin zen taldea jartzen du hemen. Goiuri larun batean kontzertu bat eskaini dute. Eta 2018az geroztik martxan dira, 30 urte baino gehiago daraman talde iruñarra da, akaso groove metal eta hardcorearen tartean Euskal Herrian egon den talderik haundienetakoa, eta benetan garai bat markatu zuen, eta markatzen jarraitzen duen taldea, ikusi bartzen duten, Legazpin larun batean jendetza nola bildu zen euren inguruan, eta bai, koma, hemen dioniek ere, koma kriston taldetzarra da, bai, zalantzarik gabe. Baina nire maite duta ez da inbeste beraien duela ia 8 urteko itzulera horrekin, 6 urteko geldialdia egin dute 32 urteko ibilbidean, beraz, ez dakit, aintzat hartuko dugu ia 3 hamarkada, martxan dagoen talde honen ibilbidean oski, baina benetan gustatu ditzaidana da, ziurrenik nik 2000 urtearen bueltan ezagutu nituenean, eta Brigirekin pixat horretaz aritu nintzen, Brigi horren abeslaria da, estatu mailan eszenaren izen nolabait sendo horietako bat ere bada, nolabait, berak ere uste dut garai bat markatu zuelako, eta bere kantak ere izan zelako pixka bat mugarri ere, eta harritu ninduen eta gustatu zitzaidan bere euskararekiko jarrera, ze nik ezagutu nuenean esango nuke, koma taldean akaso etzegoela sentsibilitate hori, Iruñea duela egun batzuk gurekin izan genituen irauliko kideak, eta nolabait Iruñearen euskalduntzean eta zenbateko lanak eta bar egin diren, eta konturaten nintzen, Brigik etzekiela euskeraz, baina euskeraz 30 hitz esaldi batzuk bazituela bueltan, eta ikusten zuela guk teknikariok gure artean euskeraz egiten genuela, eta Legazpin zegoela, eta bar, Elberez taldea izan zen kantuan, Aze talde puska ere, 25 urteko ibilbideari itxiera eman ziona, eta festa hundi izan zen, nolabait, bastakit, groove, metal, hardcore, giro horietan, edo metalaren giro horietan, metal musikaren zale asko bertan ikusi genituen, eta poza mantzidan ez ikustean nola militantzia metalero hori ere biltzen zen kontzertuaren bueltan, baina hori nire maite duta, eta pixket euskararen normalizazioaren bueltan izketan gabiltzan aste hauetan, akaso gu beti gabiltza ez, honen bueltan izketan, korrika izan eduz izan, baina aste hauek igual berezi hauek direlako, taldeko backlinerra, argi teknikaria, beste beraiekin zegoen kide bat, gurekin erabat euskeraz ari zirela, eta taldean euskeraz etzekitenek ere saiakera hori egiten zutela, eta Brigik berak argazki bat, ez dakit, bazituela hitz batzuk bueltaka, eta ez dut honekin esango ikaragarrizko bidea egin dunik euskaldunizazioan, baina behintzat aurrekoan ere iraulikoekin aritu ginen horretan, uste dut euskeraren normaltasunak behar dituela militante praktikanteak, eta hortxe gauda euskaliztunak, behar dutela euskara ikasi nahi dutenak, eta euskara ikasten ari direnak, baina batez ere, aliatuak ere behar dituela, ez? Euskaraz jakin gabe ere euskarari espazio egin, eta euskara nolabait espazio seguru eta erosoetan dagoela ulertarazten dizun jende hori ere, ez? Eta niretzat, kaso bizitzan euskeraz egin ez zuen, baina orain, seme-alabak ikastolan dituelako, edo konturatu delako, mugimendu hau badago hemen Iruñerrian ere azten, eta nik honekin bat egin nahi dut, ze sinisten dut jende honen hizkuntza eskubideetan, eta nik ere nahi ditut nire ganatu, eta nahi ditut ikasi 4, 5, 6, 17 esaldi, poza mantzidan, eta Euskal Herrian zoritxarrez ikusten ditugu gazteleraz kantatzen duten hainbat talde, Buenas noches Legazpi esango luketenak,
eta niri poza mantzidan Gabon Legazpi eta horrelakoak entzutea koma bezalako talde baten kontzertuan, eta hori nahi noen azpimarratu jarrera benetan euskararen aldekoa zela eta pixkanaka ere bazegoela hori nonbait barruan. Hemen Julenek eskatzen du, eske, ze gazteak zareten, benetan, badago kantu bat oso mitikoa, hau ezagutu behar duzu, que se merece mi jefe, eneko, zu koma zale izango zara nonbaitetik ere, koma ezagutuko duzu. Enekoren arpegia, well. Ez? Ez da ere, eneko hori pegatzen dio horrek, ez duzu ezagutzen kantu bat esan da, que se merece mi jefe se merece, ez da gizuri? Baina, kontuz. Hori zuen jefeari igual jarri nahi diozuelako, claro. Hemen txe duzue. Ya sonará encima quiere que le bese el culo y algunas veces que le coma algo más duro. Mi jefe pasa el día contando beneficios, me paga 4 duros para que aprenda el oficio. Tal como está la vida, me dice mi cabrón, que busque por ahí a ver si encuentro lo mejor. ¿Qué se merece mi jefe? Mi jefe se merece un monumento en todo lo más alto del cementerio. Kantu honek Euskal Herrian hain gogorra jo zuen, mi jefe se merece un monumento en todo lo alto del cementerio, hau izan zen, benetan garai bat, lortzen dut, jende oso gaztea zaretela, baina, wow. Buah, temon, Julen dio indiokerrek. Bamendik nire maite duta Legazpiko herriak duen indar musikalari, Legazpiko herriak duen metalerako eta hardcorerako eta rockerako orokorrean kultura horrengatik, akaso beste leku askotan indar hori galdu egin delako, eta larun bat honetan Elberez herriko taldearen amaiera agurra 25 urteko ibilbidearen ostean, eta komaren kontzertu horrekin jende pila bildu zelako eta benetan ederra izan zelako. Oholtza bete bihotz izeneko jaialdia antolatu dute 3. Nolabait omenaldi egiteko herriko oso jende ekintzaile, kulturzale, musikazale, eta Bartzelonan kontzertu batetik bueltan hiltzen, Legazpi Arbi eta Kataluniar bati, Andoni Inurri eta Pauri, eta hemendik besarkada bat lagun, senide eta guztiei, larun batekoak 3. Osatu zuten oholtza bete bihotz horrek ere suposatzen duelako mina, eta baina berean nolabait oholtzetan eta oholtza inguruetan hainbat ordu eta igaru zuen jendea gogoratzeko aukera. Beraz nire maite duta eurentzat eta Legazpiko herriarentzat. Entzuleok bigarren kafean zarete koma entzuten hau ere etzen espero, ez da? Goizeko 10:56 minutu izango dira segituan eta guk aurrera egingo dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo, giro lasaiagoetan murgilduko gara eta gaur korrikaren inguruan ere aritu nahi genuen. Minutu gutxi dauzkagu boletinaren aurretik, gero lasaiago ere jarraituko dugu, baina tira, Goiuriren korrikaren abesti gutxonenarekin egingo dugu horrela. Nik oraindik gogoan dute soinuarekin hau ikasi genuenekoa eta iruditzen zaigula ginera jotzen, ez da gilban maixa de jarren kantu bat.
Zuretzat 10 urterekin, nik 10 nituen orduan, hau zen, ari gara jotzen korrika. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko. Tira, korrikak une asko utzi ditu azken orduetan, horietako batzuk bazuekin elkarbanatu nahi ditugu, eta nolabait, tira, June Romateti Bargurenek ere antolatu ditu bere buruan, badirelako hainbat eta hainbat une, batzuk nolabait luzeagoak, beste batzuk txak batean gertatu zirenak, baina benetan politak. Ez dakit agian hasi beharko genuken mezua entzuten edo zerbait laburragoarekin hasiko gara. Bai, bestela, boletina zanpatuko du. Agian hasiko gara zeru inguru hoietan ez dakit ikusi zenuten monja bat izan genuen. Ze momentazo izan zen. Korrika. Hementxe momentu hau. Ilikak eginen dizkiola zeruari, Jesus Maria batean aietoko baita Bilbora emakume hau. Oso pozik kontu egizu gomen klausurako gehala, Ja. Eta obispostak enteratuko da, nik ez baimenik ezkauzta inola, Bestela neure kabuz ere ez nintzen ausartuko, baina erriak eskatu diren ezkeo, bai etzan dut. Lehenengo aldia berdat, korrika gindu dela eta lekuko amandu dela ere bai. Nik asko maite dut euskara, eta euskaran alde egiten dan guztian, nire babesa eta nire apoioa izango beti. Guk ez baldin badugu zaintzen eta arnazten euskara nork egingo dugu, bestela? Oztopo guztien aurretik aurrera egin behar dugu. Aurtengo korrika dion lehemak bezala, euskara gara. Eta geran ezkero, geure hori zaindu behar dugu. Hemen entzun dugun hau Olatz Garmendia, Dona Mariako klausurako konbentuko monja da. Eta entzun dugu Euskadi Irratiak tartetxo bat egin ziola eta elkarrezketatxo bat egin ziola, ze batean agertu zen inork espero gabe ere hartu zuen lekukoa Dona Marian eta nik uste dut izan zela biralizatu zen momentu hoietako bat, gainera gero jakinda ere ez zuela obispoari baimenik eskatzeko intentziorik ere izan, argi zuelako berak herriak eskatu zionez korri egin nahi zuela eta bertan egon nahi zuela, eta hori 1348 kilometroko petoarekin ikusteko aukera izan genuen, bere arpak soinean eta petoa gainean jantzita, eta egia esan hori momentu divertigarri eta pixkat kutxunetako bat ere bada, grazia pixka bat egiten du. Beste momentuetako bat ere izan zen, baditu korrikak, dantzak, kantuak, bertsoak ikusteko aukera izaten dugu, eta Jurretan izan zen azkenen egunetan, eta nahikotxo euri ari zuela, dantza talde bat ekartu zuen lekukoa eta manakoa dantzan ikusi genituen korrika aurrera egiten zuten bitartean, ez da modu errexea. Ze ona, Zaila da, banakoa... Giratzen aurrera egiten duzun bitartean... Zaila da, banakoa egiten duzun bitartean aurreraka joatea. Batzuk ikusi genituen bolandantzekin aurrera egiten, baina bolandantzak errezagoak dira, eta hau, polita iruditu zaitek hartzeko. Aizu, segituan jarraituko dugu, korrikak azken ordu hobetan utzi dituen hainbat momentu berreskuratzen, baina azken orduaren bilare joan behar dugu, Bilboko estudiotara, ez dakite Bilbon parranda giroan ibilitaute dugun Itxaso Leon Karega lankidea, baina informazio gurera ekartzeko prest behintzat badugu Itxaso egunon. Kaixo egunon, parranda giroan bai, baina goiz ospa egin da, beraz gaur. Ondo, arduraz beraz. Lasai, arduraz eta albisteak emateko prest, artean kontatuko dugu Fekorre Kastelen honetan salatu duela Bizkaian ez dagoela desgaituentzat egokitutako taksirik eta gidaridun garraio ibilgailurik. Adierazi du Cabify bezalako enpresek ez dutela horrelako ibilgailu bakar bat ere eskaintzen, eta azpimarratu du Barakaldoko eta Getxoko taxi zerbitzuek ez dituztela legezko gutxienekoak betetzen. Ohar batean, desgaitasun fisikoa edo organikoa duten pertsonen Bizkaiko Federazio Koordinatzaileak gogorarazi du indarrean dagoen legedia
alderdiak adierazten duela udalerri guztiek gutxienez taxi lizentzien 5% egokituak izan behar dituztela, eta 3.000 biztanletik gorako udalerrien kasuan ibilgailu bat egon behar dela 24 orduetan. Halere, 2026an Bizkaiko udal bakar batek ere ez ditu gutxieneko hoiek betetzen adierazi dutenez, eta Bilbo bakarrik hurbiltzen da eskatutako kopuruetara. Fekorrek bereziki larritzat jo du gidaridun garraio ibilgailuen egoera, izan ere araue esparru beraren pean dagoen arren, Cabify bezalako enpresek ez dute mota horretako ibilgailu bakar bat ere eskaintzen Bizkaian, mugikortasun urriko pertsonak zuzenean kanpoan utzita, eta Uber ibilgailu egokituekin lanean hasi da martxoaren erdialdetik. Azpimarratu duenez, gurpila aurkia erabiltzen duen pertsona batentzat garraiorik eza ez da traba hutsa, isolamendu eta prekarietate ekonomiko faktorea baizik. Eta taxi bat egun batetik bestera erreserbatu ezin izateak eguneroko jarduerak edo lan jarduerak duintasunez planifikatzea eragozten du. Era berean gaueko zerbitzurik ezak kezka eta arriskuak sortzen ditu kaletik ibiltzean edo zerbitzuz kanpo egon daitezkeen geltokietako igogailuen mende egotean. Hori dela eta Fekorrek Bizkaiko taxi batzordean parte hartzeko eskatu du benetako konponbideak proposatzeko Bizkaia arlo horretan erreferente izan dadin, eta planteatu du araudiek eta ordenantzek taxi egokituen atal espezifikoak izatea, ibilgailu mota hori erosten duenari laguntzak ematea eta mugikortasun urriko maila handia duten pertsonentzako bonu sistema bat. Eta nazioartean ere badugu beste albiste bat, izan ere duela ordubete eskas aipatu dugu, baimendua zuela estatu batuek Errusiatik petrolioa zeraman ontzi bat Kubara sartzea, bai jakin dugu dagoeneko iritsi dela ontzi hori, Kubara Errusiatik petrolioa zeraman Anatoli Kolotkin itsasontzia Interfax albiste agentziak eman du horren berri, eta 100.000 tona petrolio gordin daramatza, eta Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidentearen baimenarekin iritsi da esan bezala. Izan ere estatu batuek blokeatuta zuten petrolioaren hornidura Kuban, eta Irlan atakalarrian daude argindar hornidura gabeziaren ondorioz, baina azken orduetan Trumpek esana zuen etzaiola xola petrolioa bertara iristea. Russia or anybody else, because the people need heat and cooling and all of the other things that you need. Hoiesik izan dira Donald Trumpen azken orduotako adierazpenak, eta esan bezala dagoeneko iritsi da Anatoli Kolotkin petroliontzi hori. Besterik ez dugu berritzeko ordu honetan, baina 12etan jarraituko dugu azken orduaren berri ematen. Eskerrik asko ba itxaso Leon, guk jarraitu egingo dugu eta entzuleak badaki beraz eguerdiko 12etik aurrera ba izango duela informazioaren tartea berriz ere hementxe naiz irratien. Korrikada torrela, korrikada torrela. Gauzak zateko, bitzak beharrezkoak dira. Hementxeri ginen June Romatetik bargurenen laguntzarekin, nola baite momentu gogoan garrienak edo gurera ekartzen, batez ere azken ordu hauei dagokienak, azken egun hauei dagozkienak, denetarik, eta tartean June badago, furgonetero egindako omenaldi bat ere. Bai, badakigu ez, denek furgoneteroak horregoten direla egun ezberdinetan lanean, ez da lan errisa izaten eta turno luzetxoak izaten dira, eta bazten aurtengoan bat, Joseba izeneko furgonetero bat, 15 urtez aritu dena korrikan lanean, eta aurten azkenekoa dela edo erabaki du, eta berak ezer jakin gabe, han Maldagora zijoazten momentu batean, omenaldia egitea erabaki zuten, eta aurtzuten prest beretzat lekukoa, petoa, eta dena, eta agian ikusi dezakegu momentua, orain momentu batean. Urte karreran, zenbet urte, mila esker, hau zure omenez, eskarrik asko, Josebita, que jauko sola,
Josebita, kejauko zara, Ze poziri, Juan Joseba. Bai, Joseba unkitu egintzen bideoan ikusten da erabat emozionatuta eta lekukoa hartu zuen jarri zioten txapela bat buruan konfetiak botatzen saiatu ziren behintzat ikusten dira hor serpentinak eta pasatzen eta globoak jarrita. Eta, azkenean, Josebaren omenaldi hau bada adierazgarri bat ere, zenbateko lana egiten duten furgonetetan lanean doazen pertsona guztiek. Bai korrikan, bai euskaltegian. Maite zaitu, Joseba. Venga, tipitapa. Maite zaitu! Eta, momentu hauek bezalako gehiago ere izan dira. Gizu Tolosan kilometro bat oparitu, erosi duela kuadriako bat ezkondo egiten delako, eta despedia soltero moduko erosi diote kilometroa, eta berak etzekien ezer, eta han jarri zuten korrika, bera gainera, la pixka dotore jantzi mozorrotuta, eta bere lagun guztiak aurpegia tapatuta, eta antxe joan dira korrika batean gaueko ezekitze ordutan. Ezkongabe despedidetan egiten diren gauza kutre mordoarekin, ze gauza polita korrikako kilometro bat oparitzea zure kuadriako ere edo zure lagunari edo. Karo, beraz, Juan, lekukoarekin, eta atzetik beste guztiak, eta furgonetakoak galderak egiten zizion, ezkontzera doan mutiari, eta galdera guztien erantzuna da, ez dakit, eta bihar zer egin goduzu, ez dakit, lekukoarekin, eta baina nolatan hartu erosi dute kilometroa zuretzako, ez dakit, eta dena ez dakit gizajoa. Gizajoa. Hau ere kantutzarra izan zen korrikan, Goseren hau, Euskalakari. Tira, hemen txari gara, hainbat momentu biltzen, furgoneta gidariari Andoniri egindako hau berreskuratu dugu. Badago beste momentu ederren bat hortik. Bai, nik egia da justu kontatu behar dut, nik omenalditxo hau harrapatu nuen zuzenean. Eta malko batzuk atera zitzaizkidan. Potente izan zen hau, Bai, potentea izan zen ze gorriti omentzea, beharrezkoa zela esango dugu, eta oso polita zen ikusi dezagun. Orain nire txanda! Bitxilorekin pultzera, eribiltzu danean, berietara begira, hausen nahi dizuteza. Maite zaitu, maite zaitu, pila korrika. Ilargiraino eta bueltan maite zaitut kantatzen zioten bitartean, ez dakit berriako zekazitari izan zen grabatzen ari zena, baina ilargia grabatzea bururatu zitzaion, ze ilunpetan egin zioten omenaldia gorritiri, eta benetan unkigarria izan zen, han izan ziren Pirritx Porrotx eta Mari Mototx ari kantatuz, nik ere bere inguruan jakin dudan guztia, hasieratik behintzat, Pirritx eta Porrotxengatik ezagutu dut nik gorriti, lekukoaren egilea izanik korrikak ere omenaldia egitea beharrezkoa ikusi zuen, gelditu zen momentutxo batez, Julio Sotok entzun dugun moduan atzetik bertso bat eskaini zion gorritiri, eta gero berari eman zioten lekukoa eta aurrera egiten hasi zen laguntzarekin eta familikoak ondoan zituela, pixkanaka pausoak egin zituen aurrera, eta entzuten dugun bezala momentu batez mikro hartu zuen eta esan zuen horrelako momentuak beharrezkoak direla, korrika bezalako gauzak eta beharrezkoak direla euskararekin aurrera egiteko, eta nik esan behar dut, esan dudan bezala, negarrez egon nintzela etxean hau ikusten duen bitartean.
Ba, hauxe beste momentu gogoangarri horietako bat, baina ondo baderitzu zuiune, lehen ez dugu entzun, baina oren bai, nolabait, korrikak Bilbora heltzean, milaka kilometro eta milaka lekuko aldaketen ostean, ba, lekuko horrek gordatze zuen mezua elkarbanatu zutelako, lehen ere aipatu ditugu entzuleok, ba, mezu hori irakurri zituztenak, baina nahi baduzue, ba, gogoraraziko dizuegu, Gorka Santestebanek berak ere esan duelako, ez da mezu kolektibo hori etzuela espero, kinieletan etzela sartzen, baina agertu zen, Jone. Bai, agertu zen, eta lehen esan ditugu, Oier Inurrieta, Oiana Arana, Elene Menju, Beñat Jusue, Aitzol Gil de San Vicente, Xalbat Alzugarai eta Leire Kasamayuk irakurri zutela eta idatzi zutela noski, entzun dezagun. Leire Kasamayu bera hasi zen irakurtzen, eta ze indar eta ze ahots tono ederrarekin, uste dut horrek ere, lehenengo esaldiak berak pixka bat ja zirrara sortu zigula, bueno, ba, tonoa bereziki indartsua eta unkigarria zelako. Lehenik eta behin lekukoaren testua atera, altxa, jendeak txalotu zuen, eta hasi zen Leire Kasamayu. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure hegiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena, beti aurrerantz doana. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoti Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan.
urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak, baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Mezua esan dugu, 7 gaztek irakurri zutela, 7 gaztek sortutakoa izan dela, eta ez dakit kasualidadea den, ez dakit peiok bazekien abestia egin baino lehen, baina irrintzi zarrakago gaztetan aipatzen da aurtengo korrikako abestian, eta, bueno, 7 gaztek egin izanak agian badauka lotura pixka bat, eta, bueno, lehen gorkak esan duen bezala, ez, gazteak gara urrengo pausua, gazteak mantenduko dute euskara, mantentzen bada, eta hitz egiten badugu. Beraz, bueno, niretzat sorpresa izan bazen ere, ideia ere polita dela esango nuke. Oso ideia polita da, nik aneon, nire kinielakin, ez dakit nori izango den, ez dakitzen izango den, eta gainera hor argudiatzen saiatzen, ez? Lagun batek esaten zidan, nik uste dut gaurko urbizu izango dela, ze horrela ukitu mainstreama emango zaio mezuari eta mezua iritsiko da. Jende aurrikuspen adituak egiten jartzen denean ere, trebetasuna ikaragarria da, Eta bum! Inork espero ez zuen zerbait. Baina izan ditugu gurean ere, ez? Momentu politak egunero izan ginen korrikarako konexioa egiten, Garazi Kastainorekin, eta atzo, azken kilometro horietako batean 3.363 kilometroan zehazkin naizek hartu zuen lekukoa, ikusten ditugu hor bertan lankideak korrika euritan, haien artean egunkaria pasaz, atzeko laurak, eta Garazik erabaki zuen retransmisioa korrika egitea haien ondoan, ez da? Hemen visualizatu dugu Garazi furgonetatik salto egiten. Suposatzen dugu salto egin duzuela. Ez dugu irudi hori ikusi, baina imaginatu dezakegu, eta hortxe Zaloa badiola eta Ane Urkiri lankidekin, bueno, naizeko zuzendaria den Ane Urkirirekin, eta naiz irratiko kide diren Garazi Kastaino eta Zaloa badiolarekin batera, hortxe korrika batean, nik egia esan ikusten dut Garazi, mikrofonoa, riñonera, quantum litea zintzilika, plumiferoa, gainetik beste txaketa, gerora, kaskoak jarrita mikro eskuan, badauka meritoa, ikusten dugu, Ane korrika oso fin eta oso lasai, eta Garazi, nik uste, Zaloa dijo ala hor, besotik helduta hola pixkat bultzaka bezala, guazen. Baina, tira. Daukan irriparrea ere zoragarria da, ikustea Garaziren aurpegia. Ederra da, bai. Eta beste momentu, bai. Sorpresa egon momentu. Hori diot, Kontzertu sorpresa egon momentu. Kontzertu sorpresa egun momenta. Hasi ziren hor dagoeneko gauza batzuk aurreratzen, eta gero gertatu zena, hori izan zen, Siberutikan mendebaldera lehenengo zentzuteko aukera izan zela zuzenean, eta nola, eta naiz gune berezi horretan, korrikari amaiera emateko festa handi batean. Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, maixux eta erramunen herrian. Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera.
Entzuleok korrika amaitu da, baina korrikaren ajeak luzerako helduko gaitu eta aje horrek hausnarketetarako ere aitzakiak eman beharko dizkigu noski. Izango dira, nik irakurritut azken egunetan, kritika edo hausnarketa sendoak, euskararen normaltasunak behar duela, noski korri egiten duen jendea, baina korri egiten duen jende horrek guztiak euskeraz egingo balu, korrika ospakizun balditzatekela, eta uste dut kritika horiek ere lekua izan behar dutela, eta ziurrenik, ajea pixkat pasatare helduko digu lasaiago, baina momentuz gozatu ere egingo dugu, aho zapore bereziki gozua utzi digun korrikaren edizio honekin. Baina korrikak utzi zituen momentu asko, batzuk joan den astean eta guk nahi izan genuen momentu horietakoren bat gurera ekarri eta behar bezala landu, eta bidali genituen turismo aditu bilakatzen ari zaizkigun Xabi Arrieta eta Eneko Iturbe. Egun. Otamendi Iturbe derrepente ordenan hasten ari nintzen. Baina biak onargarriak. Bai, biak onargarriak, zalantzarik gabe. Eneko eta Xabi, lehengo astean ibili zinaten Bilbo aldean, gobernuz kanpoko erakundeen kazetaritza gosari horretan, baina ibili zarete beste kontu batzuetan, eta aste honetan Arkitektura Institutuaren erakusketa berri emango diguzue, aritu zinaten bertakoekin, Martinekin, ez da? Bai. Eta gaur, gurekin elkarbanatu behar duzuena berriz, Donostiako Aldezarrean egindako beste ruta gastronomikoa, Goiuri. Ze hauek ez dute aukerari galtzen. Baina ez dira galduko, ez? Nora joan zinaten, konta iguzu, Juantxora joan ginen. Bai, eta, Xabi Agirrerekin hitz egin genuen, eta tortilla jen genuen baita. Ez genuen zalantzarik egiten bai. Juantxora joan ezkero. Gu ez gian joan, zuek bidalik intu zuen. Gulan egitera joan ginen. Hori gila da. Misio bat zenuten, eta zuek misio hori betetzea joan zineten. Ondo gainera. Juantxora bakarrik joan zinaten, edo Juantxo taldeko beste tabernetara ere joan zinaten. Juantxo bakarrik. Ados. Edo hori esan dute. Urrengo baterako, ez? Bai, urrengo bateako zin behar dugu, Aldezarro osoa banan. Ez, baina Juantxoren Xabi eta familiarenak dira uste dute Federico eta Gandarias. Beraz, gian joan barko duzu. Ni jo naiteke beraiekin eba ez dute. Hola, baldin badigoaz, ez? Bueno, nio, eta hauzen egin dugu. Gu beti pringatuena, Goiuri. Edo zuzeneko handikan. Gu beti hemen. Zuzeneko Donostiko Aldezarretik, dena. Turista guztiak guri argazkiak egiten. Ez dakit den, plana proposena. Baina behintzat igual euskera gara, edo ez, nahiz irratiaren hola zehatzuk badaramatzagu turistek ulertuko dute This is not Spain nor France mezu hori, ez da? Old Town, yes. Konta eguzue, Juantxon egon zineten korrikaren protagonizetako bat izan delako Donostiako taberna mitikoa, batez ere esango dugu bere bokadilloengatik, bere otartekoengatik dela ezaguna Juantxo, eta euren artean patata tortillak baduela fama berezia edo esango dugu. Bai, esango nuke. Bokata ezagunena Juantxoko tortilla patata da. Eta gara hor sartzezea txakauta edo ez. Upa! Eztabaida hauek izan ditugu, baina eztabaidaren egunean ez dakit hortaz hitz egin genuen. Ez da nahi berri okarri eztabaida. Xabi Arrietaren logiken arabera, patata tortillak ez badu txaka izena, txaka ezin du eraman. Hori da. Baina olioa bai. Enai sartuko. Ez gera sartuko. Gauzak horrelaxe daude. Igual onena prestatu duzuen reportajean zute izango da, ezta? Kalamarrak alioliarekin, Juantxokoak hori ere, otarteko hori ere gustatzen zaitu. Ona da, Bai, gero egun osorako bazkaltzen duzu aliolia. Bueno, berdin du. Alioli guztia, bezala. Entzuleok, Juantxo tabernan ibili dira gure, korresponsal gastronomiko bidaiari eta xelebrenak, ze Bilbora bidean arazoak izan zen dituzten, baina Donostia bidean ez. Donostia moldatu ohituta zaudete, ezta? Bagarekin noa jomarzan. Ondo zagutzen dezute taberna. Zailtasun gutxiago. Etorri ziren ona bueltan entzuleok otarteko. Ez daude bi Juantxo esango dugu Aldezarren. Behar duzu gauzak garbi egotea. Hori da. Izaten badizuete kale nagusia bost eta balin badaude bosten baki idun bi portal, ja, akabo. Hombre, ez que abertzaidien bi portal zenbaki berdinak. Ez dakit, baina baten balin badago taberna bat Juantxo izena duena, eta beste batean balin badago Juantxo masajistak,
pues igual badakizuta nola joan behar duzula. Jende honek hotelarekin bilgun egin zuena, nik berriz ere aipatuko dut. Hotelak Ilunion izena zuen, bai batak eta bai besteak. Biak izen bera zuten eta biak inguruan zeuden. Beraz, ni enaiz berriz ere. 100 metroak ari zuen. Esan nuke, goizean goiz egizela eta Ilunion xamar jontziatenak zuek zinatela. Agian, bai, baina nik behintzat... Gu Donostiakoa kontatzea etorri gara. Ale. Elkarrik zeta oso ondo atera zan, tipua oso majoa. Hor terrazan bertan ingenun. Eta behin, jaunea paskaldu gabe gentu zela. Esan zuen, nahi zute bokata bat eman. Eta guk esan, ez lasai, ja pintxoa lehenago hartu deu. Ze behin, elkarrizketa egitera joan da, pintxoa hartu genuen. Lehenago aprobetxatu genuen, lehentxeago iritsi ginen, eta pintxo bat hartu genuen. Goiuri dietetarako diru azkenien eman, ezta? Ni ikilegiatuko naiz sekulako gozea sartzen ari zait, tortilla gora, agian ezin duzu ikusi erreportaia. Zira, berreportajea ekarri dute Xabik eta Eneko Juantxo tabernatik, eta guk urrengoan minutuetan entzun eta ikusi ere egingo dugu gure streamingen. Gaurkoan, Donostia etorri gara, eta atzealden ikusten duzen bezala, Juantxo tabernan gaude. Baina ez gara etorri tortilla jatera. Martxoaren 25ean, korrikaren lekuko eman zuten, eta bizipenin inguruan hitz egiteko etorri gara. Zatoz gurekin. Lehenik eta mi esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, eta ongi etorri naiz irrateko bigarren kafeko saiora. Korrikan lekukoa eman zenuten, eta lehenik eta jakin nahi deu, ze sentsazio nola bizin zenuten une hori. Hain gaude pixkat, aje emozional horrekin, atzokoa pasatak geho. Korrika da beti gutzako festa handi bat, eta urruti daunen igual ez da horren beste sentitzen, baina ja behin ikustezunen bat horrela urten dala, otxaia jatzen dala, ja fetxa daula, eta ja behin ateatzen dienen, beti emozio horrekin eta gusto oso pozik, oso gusto hartzen du. Lehen aldiz eman zenuten lekukoa, lehen urte hori eta azken urte hauek ikusezu bizi izan dezu evoluzioa non ja normalago ikusten dezun lekuko eramatea. Agian lehenengo urtetan bai espezial bezala ikusten zenuten edo tabernan arraro bezala eta orain igual egun hori aspalditik markatzen dezute eta bakizute hori egin behar zuten eta zer egin behar zuten. Juantxo bezala 14. edizioa dala uste dut, okerrez banao. 28 urte hartu zute lehenengo aldiz lekukoan, ere gurasoek eta izego osabek. Eta, ni txikian nintzen, baina bai daugat errekordoa, egune berezia zala, baina etzegon orain dagoen jendetza igual, ez? Lehen hau zan zerbait, igual pixkat etzana horren zentrala edo etzala horren bisiblea, ez? Eta azken alditan, bai gorakada handia nabaritzen dela korrikarekin. Egia gu beti sentitu izan degula gurea bezala, ez? Baina bai notatzen dela publiko aldetik eta igoera bat dagoela eta badagoela korrikareko nespen bat janeko generalizatua denean. Gero ere bai, aipatu diguzu, ja zure seme-alabekin o semearekin 3 urte damakizula korrikan ateratzen. Azken urte hauek ezberdinak izan dira, igual seme-alabai transmititu nahi duzun ideiak edo gehiago azpimarratu nahi izan dituzu. Baleik, ez dakit, nik errekurdoken txikitan gurasokin atertzen nintzela, azkenengo 3 edizia hauetan ere, nire semea jaiozanetik eta familian iten dugun plan bada, hasieran lekukoan ere gurasoek hartzen dute, ze beraiek Gandarias jatetxea daramate, eta gero Gandarias, Federico Taberna eta Juantxoren izenean, lekuko hori pasatzen juten gara elkarri, ez? Eta oso politan niretzako familiako kideekin metro txoi egitea eta lekukoa eta mezua Bilboraino eramaten laguntzea oso emozionala eta baitaren nahi dugu beraiek ere jasotzea, ez? Jasotzen dute eta nik uste gaur egun ikastoletan eta asko bultzatzen dela, baina jasotzea hori. Euskeraren bakoitzak lekuko hori hartu behar izate hori bere tokian eta euskera aurrera eramate hori, ez? Zuek euskara bultzatzen dezuten taberna bat zeateo, merkatari txikia esan dezakegu. Zuek nola ikusten duteo, ze paper bete behar dutela merkatari txiki horiek euskara bultzatzeko eta bertakoa diren produktu horiek bultzatzeko? Azkenean, hau nolaitere apustu
kultural, politiko, ez dakit zehazki nola markatuz, baina bakoitzak norberak daukan apustua da, ez, eta guk taberna hau edukirik bai sentitzen dugula gure nortasunaren parte dela euskera, osea, Juantxo bat ezin liteke ulertu euskarari gabe, ez? Eta hortik dator dena, eta oso barneratuta dago, ez da ezer hori bultzatu beharrekoa, ez? Eta gu saiatzen gara, adibidez, barran dauzkagun langile guztiek, euskaldunak izaten, euskaraz jakin dezaten, aurrenengo agurra euskaraz egin dezaten, gero egia da gure barne gatazkak ditugula eta beti ez dela nahi dugun bezala ateratzen. Badaude egunak, ni sartzen naizela barrara eta langinen arteko konversazioak ez dirala euskaraz, realidadearen parte bada, ezin da hori ukatu, saiatzen naiz hori bideratzen eta beti bultzada egiten. Baina bai, azkenean bakoitzak erabaki behar du zerri ematen dion garrantzia, ez? Eta guretzako nortasunaren parte da. Badidez, Federico Taberna ere, aipatzearen Federico Taberna ere badara magu, horko langileak ez dira euskaldunak jatorriz, baina bai aekara doazela euskera ikastera, mintzat barrako zerbitzu hori euskaraz egin dezaten, ez? Eta erramientak daude, zu zertan euskalduna izan beharrik barran dagonak, baina bai tokiarekiko errespetu hori eta hizkuntzarekiko miresmen hori eukitzea eta bultzatzea. Azkenan, negozio berak egin behar du, gero egia da jendeak eskertzen dula, eta horren rekonpensa jasotzen dugu, ez? Probintziko jende asko etortzen dugu, Donostiarrak etortzen zaizkigu, eta hori asko eskertzen dugu. Bai, barraz barruko konpromeso hori aipatu duzu, gero bai, notatu dezute urte hau, taberna ireki zenutenetik aurrera, begoal, bezeroak eta bai saiatzen dela bintzat euskaraz hasten, gero ikusten dute ezin dutela, bai, behintzat lehen paus hori euskaraz egiten dutela. Bai, nik sumatzen dut. Egia da batzuk daudela betianek euskaraz egiten dutena, baina adibidez Donostiarrekin eta Donostiar gaztetxoekin bai notatzen dutela bereik saiakera bat egiten dutela. Badakitela Juantxora etorri eta nolaitere saiakera hori egin behar dutela eta iruditzen zait baita ere, azkeneko nik 12 urte daramatzat lanean orain hemen, baina hasi nintzanetik jende gehiago dala gai euskarazko konversazio hori eukitzeko, behintzat hemen. Gero ez egiten mendik kanpora, zein da egoera, baina behintzat tabernan bertan konversazio hori eukitzeko joera dutela, saiatzen diala eta gai diala eta erresiten dutela. Gero bai, euskaran nortasuna, euskararen balioa hirian nola ikusten dezute tabernatiko? Zein ikuspuntu dezute Juantxo taberna bezala eta nola ze pertzepzio daukazute euskararen erabilera Donostian batez ere? Nik uste dut gaztelera euskara jaten ari dala, ez? Espazio askotan eta gune euskaldunetan pasatzen da. Eta beti izan da arazoa, ez nahikoa dala 10-etatik batek edo bik ez euskaraz ondo jakitea, beste 8 gaztelerara pasatzeko, ez? Eta hori nabaria da. Jakintza maila, nik esango nuke altuagoa dala, erabilerarekin baditut nire dudak. Tabernako jokarekin jarraituz, badago esaldi bat oso famatua, zuen tabernan, dala bat gehiago simbolizatzen duena. Hasiera batean anekdota bezala hasi zen, eta gero ja igual famatuago ninda. Nola bizi izan dezute Juantxo tabernak esaldi bat, lema bat edukitzeak? Bida, hori orain zoritxarrez, esan behar daukat, ja mikrofonoak eroza gutxi erabiltzen dugula, eta hori ere galtzear dagola, zerbaitik marko dugu horrekin. Baina hori, zan guretzako sukaldarekin komunikatzeko modu bat. Sukaldari gehienak ez dira euskaldunak, bai beraiek euskeraz ikasten dutela. Sukaldeko komunikazio hori euskeraz egiten degulako, eta lehen hau, bokadioak mikrofonotik eskatzeakoan, adierazteko bazeudela oraindik bidali gabeko bokadioak koletia hori erabiltzen zanez, azkenan, gurasoak gaita taundarra dut, beran egreka taundarra zian, abia hartu zutenean, eta berai bat gehiago esan beharrean, bat gehiago esaten zuten, ez? Jakinarazteko sukaldean, bat zeudugola oraindik bidali gabeko komandaren bat. Eta guretzako izan da beti herramienta bat lanerako tresna bat, ez? Ez da izan, itxurakeria izik eta komunikaziorako, baina bai gelditu dela, gure lelo bezala, gure salditxo bezala. Eta gero, ja elkarrizketarekin amaitzen joateko, ja Juantxo tabernaren irudia Donostian bezala oso ezaguna da taberna, eta zuen taberna euskararen erabilerarekin eta euskararen babesleku gisa har daitekela edo hartzen dela pentsatzen dezute, edo ikusten dezute beste taberna bat bezala hartzen zaituztela.
nik uste dut baloratzen gaituztela egiten dugun lanagatik. Egia da, gero gure arakatsak ditugula eta horiek ere abisatzen dizkigute ez. Bueno, esan dizuten bezala, beti ez da dena ideala, dena nahi genuken bezala eta askotan badaude gauzak, esan zuen, euskaran babesleku gera, gordeleku, baina askotan akatsuri ere egiten dugu ez, erderara jotzea, baino nik uste jendeak badakila honea etorrita euskeraz atendituko zaiola, euskeraz kaso egingo diola, euskera, lasai egon daitekela bertan euskeraz eginez, eta zoritxarrez alde zaharrean, eta nik esango nuke ez alde zaharrean bakarrik baizik, eta Donosti mailan, eta igual Gipuzkoa mailan ere gauza arraro bat bihurtzen ari da, taberna batera jutea, eta euskeraz lasai egin ahal izate hori, ez? Bueno, egoera da, esan aldaketa badator, aldaketa etortzen ari da, ostalaritza sektorea ez da erakargarria bertakoentzako, eta toki hori betetzen ari dira askotan beste jatorrietako persona batzuk, eta horrek zailtzen du eukitzea olako referenteak edo tabernak, eta asko dia, uste baino gehiago dia, auzotan, herritan, baino geroz eta gutxiago, hori bai, geroz eta gutxiago. Bueno, mi eskerrenik eta euskara bultzatzeagatik, euskara bultzatzen taberna bat izateagatik, eta batez ere elkarrizketa emateagatik, eta ea hurrengo urtetan gehiago ikusten garen korrikan lekuka ematen. Eskerrik asko zuek gonbidatzeagatik elkarrizketa hontara, eta baita egiten duzuen lanagatik, ni esker. Ni esker zuri. Onarte guztia, eskerrak Xabi Agirre eta Juantxoko lagunei elkarrizketa eta tortilla emateagatik, eta hurrengo arte. Entzuleo, garbi geratu zaigu, eskerrik asko Juantxoko lagunei elkarrizketa eta tortilla emateagatik, hori, uste dut, azpimarra garrantzitsua izan dela hemen, izue, Xabieneko, bastante ez da. Jende jatorra, jende ona, tortilla ona, gertukoa, euskalduna, tortilla ona, dena ondo. Zerbait falta da? Falta da biharko beste lan bat akartzuela, ez da? Bai, Juantxotik pasaginago arkitektura institutik pasaginan, horre beste erakusketa bat erakutsi ziguten, bihar ikusiko da portaian, oraindik bukatzeko dago, baino. Hemen ez genuen ezer jan, bazpare, Ez. Batematek zalantza baldin bazun, hemen ja... Esku gutxik, atera ginen. Elkarrizketarekin bakarrik. Bueno, baina ez da gutxi. Bai, eta gaina elkarrizketa oso interesgarria eta sakona. Iria leian erakusketaren aurkezpena, nolabait Europa hegoaldean aurrez eman diren etxe bizitza larrialdietako esperimentu kolektiboa berreskuratu dute Euskadiko Arkitektura Institutuan, eta tira erakusketa horren inguruan aritu zinaten. Bihar jakingo dugu gehiago, baina benetan eskertzen dio guretzat tarte hartu izana. Aspaldiko harremana ere badugu Arkitektura Institutuarekin, eta 1000. Saioan gurekin izan ziren, atzo ere aurreko astean tartea egin, eta bihar kontatuko digute Xabiek eta Nekok erreportaje horretan, gai mamitsu hauetan, gai sakon hauetan ere murgilduko garerako, dena ez da izango festa gastronomikoa, ez da? Ez. Ez. Bikote goizeko 11:29 minutu dira, azoazte biharko reportaje hori prestatzen jarraitzea, zueneko gurekin geratuko zara puri-purian tarterako, eta Xabi, zuke saio ziman hori etortzeko gurera. Bagoaz aurrera entzuleok, eta bagoaz aurrera puri-purian tartean murgiltzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Too
Imanol González Gurrutxaga egunon. Kaixo, egunon. Eneko Iturbe gurean zen. Bai. Juno Romatet ere gurean da. Bai. Goiuri Zeizarandia gurean da. Bai. Boskote osatu dugu hemen, eta Sanedrin berezi honetan. Puripurian tartean murgilduko gara, baina Goiuri gaipamen bat egin nahi du lehenago. Entzule batek idatzi dit. Kontatu dizuet lehenago. KitKat, eta kezkatuta nagoela gai horrekin. Uste dut inigo misterioa argitu dugula. Bai. Zein da misterioa? Kontua da. Zein da argi misterioa badak egotzen den. Kontua da, entzule batek idatzi didala, aste honetan, 10 urte beteko direla, Chocolates de Mendaron Gipuzkoan, baita ere, txokolatea lapurtu zutela. Eta 10 urte betetzen direla aste honetan. Eta entzule honek dio, agian, lapur berberak direla. Tordan esan dut, ez dut gogoan Mendaroko kontu hau eta sartu naiz, albistea begiratzera. Eta kontua da, lapurrek dendan zegoen txokolate guztia eraman zutela. Gutxi gora bera, hau zirela, 350 zaporezko tabletak, katilloan egiteko 150 tableta, katilloan txokolatea katilloan egiteko 150 tableta, 50 kakao poltsa inguru, askotariko bonboietako 50 poltsa, 25 bonboi kaxa, bai. Eta gainera, dekorazio elementu batzuk ere bai. Hau dena, Chocolates de Mendarotik lapurtu zuten. Duela, 10 urte aste honetan. Justu, KitKat kamioi bat, 2000 KitKatekin. Ez da gitzen bakik, 12 tona KitKat. 12 tona, barkatu. Ez 2000 igual korrikaren kilometroak izan dira. Zenbakiak hemen buruan. Aizu bat, Chocolates de Mendaroko lagunei galdetu behar diegu, ea eurek loturarik ikusten duten. Ni ari naiz ikerketa hoia gauzatzen. Gauzatzen ari zara, baduzuan... Bai, lagunak ditut, Chocolates de Mendarotarrak. Orduan, galdetu, 10 urte betetzen dira, oraintxe bertan lapurreta honetatik, eta txokolatea desagertu da orain, KitKatena. Zerikusia dauka? Bitxia da ez? 10 urte, zenbaki borobila... Gauza bat bai esan beharra daukat, Eta da, KitKata osondo dagoela, baina Mendaroko txokolateetan... Txokolate hobea egiten dutela, hori ere esan barra daukagu, baina tira, igual loturarik badago. Askotariko bonboiak, horrela, poltsatxo bat, hementxe oraintxe bertan gustora jango nuke nik. Bestelako tabletak ere, baina, lapurtu zituzten, duela 10 urte, eta izu, agian, entzule batek aibixatu dugu, agian lotura izan dezakeela, KitKateko lapurtarik. Imanol González Gurrutxaga, zuasiko zara proposamenekin? Venga, betiko lez. Nik aur kontan zineetan dagoen pelikula bat ekarri dizuet, Sorry Baby izenekoa. Eta da pelikula independiente bat, nahiko txikia ikusten dana. Zuzendariak izena du Eva Victor, eta da zuzendari idazle eta pelikulako aktore nagusia baita. Eta egizan izan da pelikula bat, hasieran eninduna asko engantzatu, baina pixkanaka hobetzen juntzana, eta gero pelikula ikusita urrengo egunetan guendik pelikula burun neuken horietako bat. Esan bezala nahiko pelikula txikia ikusten da, pertsonaia oso gutxi daude, lokalizazio oso gutxi daude baita. Baina egia da, gidoia asko gustatu zaitela eta elkarrezketak baita iruditzen zaizkit oso natural daudela jorratuta. Ezakit improvisaziotik askokiko duten edo gidoitik asko jo duten, baina orokorren nahiko pelikula naturalista iruditu zait, proposamen visual nahiko sencillito esango nuke, baina oso ondo landutakoa, eta daude pelikulako momentu batzuk gidoi aldetik ez daudenak oso barrura sartuta, hau da, historioan daude momentu batzuk kamera oso kanpon gelditzen dana, eta ez gana ikusle bezala ez ditugunak lehenengo pertsonan bizitzen, baina nik uste baita horrek laguntzen diola baita misterio puntu bat emateko, eta azken baten da neska bat bere lagun batekin bizi izan duzana, eta 3 urte beranduago bere lagun hau ja ez da behakin bizi, bere emazteakin edo emazte izango danakin bizi dagoain beste hiri baten, eta kontatzen du 3 urte hauet ezberdintasun hauetan bi historio ezberdin. Eta egia da dagoela misterio bat bertan,
esan dezakegun, orain aldin dagola gertatzen da, edo hasten da la pelikula, eta 3 urte lehenagoko flashback batzuk gertatzen dira, eta orain aldin dakigu, edo beraien elkarrizketak esaten digu, zerbait gertatu zala 3 urte lehenago, baino inongo momentutan ez dugu ikusle bezala zer gertatzen dan 3 urte lehenago hortan. Horretik esaten nun, kamera inkluso baita momentu askotan gelditzen dela kanpo, eta ikuslea gelditzen dela, pixkat, intuitzen juguten da pixkanaka, eta elkarrezketatan baita intuitze duzu zer gertatu dan, baina inongo momentutan ez dituzu detaile asko lehenengo pertsona bizitzen, eta hori iruditu zait oso interesgarria, eta alde batetik, zuzendaritza aldetik, nahiko grabatzeko errezaz, ez daukezu gauza asko garatu berrik, baina bestalde ikusle bezala, nik uste eskertzen dan autu bat izan dela. 1 milioi tardiko horrekontua. Oso pelikula merkea da entzuleok, nolabait, ulertuta zinearen industriaren prezioa, esango dugu, pelikula merke bat, 1 milioi tardiko pelikula bat. Do you miss me, even though you're married? So grown up. It's so grown up. School was like, grad school was, Gaur bertan ikusgai duzu Sorry Baby esaterako Amai antzokian, Arrasaten, gaur bertan Amurrioko antzokian ere ikusgai duzue, beste bate tokitan ere bai, baina zine askotako karteleretan badabil, beraz, zuen inguruko ohiko zinemetan begiratzen baduzue, topatuko dituzue hainbat eta hainbat proiekzio, Imanolek gomendatu berri duen pelikula honenak, Sorry Baby. Oh, it's a lot to be wherever. Something pretty bad happened to me. Did it just happen? No. It was a little over 3 years ago. Well, that's not that much time. Eba Victorren lana eta bere, zuzendari estreinua pelikula honekin, Imanol. Ez dakit, freskotasun hori ere, aipatu duzu ez, pixka zuzendaritzan badaudela autu batzuk, batetik aurrekontuarekin zerikusi izan dezaketenak, baina estetikoki ere ondo borrokatutakoak edo ez. Bai, eta nik uste 1,5 milioi ematen dizula aukera bisualki nahiko ondo lantzeko gauzak. Esan bezala, plano oso gutxi daude pelikulan zehar, zuzendaritza aldetik nahiko, erreza irudika daiteke. Optimizazio handiko zuzendaritza ez? Baina gero irudin barrun da ona oso ondo dagoela iruditzen zait, janzkera aldetik dena oso landuta dagoela, artea baita oso ondo ikuste dut, eta hori, esan bezala, esango nuke orokorren 3 lokalizazio daudela nagusiki, eta 3 lokalizazio horiek oso ondo daude jantzita, orduan, orokorren iruditzen zait oso ondo indako lan bat. Ziona. I got a cat. Sorry Baby, Manolen proposamena, Eneko Iturbe Otamendi, zein da zure proposamena? Nik ere zinemetan dagoen beste proposamen bat ekarri dut, kasu honetan, pelikula Danimarkar bat, Den Sidje Viking, da Danimarkarrez, barkatu nire azentua ez da munduko berena, ingelesez The Last Viking izena du, Viking. Pelikula hau badazpa ere ez da bikingoen inguruan, Matematek galdera hori ematen du baino ez. Ematen du izenburuarekin agian bai, baino ez da. Baita pelikula daniarra dela esan duzu, eta denak garamatzan olabait, hortara, baina ez da, ados. Baina ez da bikingoetan oinarritzen. Pelikulan, bi anaien historia kontatzen da, Anker eta Manfred izena dute, bi anaiek, eta Anker, lapurreta baten ondorioz, kartzelan sartzen dute. Kartzelan, kartzela sartu baino lehen, lapurtutako diru hori bere anaiari esaten dio, berak gorde behar duela tokiren batean. Biek soilik ezagutzen duten tokiren batean. Eta, bere anaiak gordetzen du, eta bitartean, Anker, kartzelan dago. 15 urte igarotzen ditu kartzelan, baina 15 urte horietan ze gertatzen da? Bere anaiak Manfred, gaixotasun bat, garatzen du. Identitate disoziatuaren nahasmendua zehazki. Hau da, beste pertsona baten identitatea edo duela, pentsatzen duela. Eta kasu honetan, bere anaiak Manfredek pentsatzen du John Lennon dela. Eta, bada pixkat, komedia beltza eta komediaren arteko, historio bat. Oso ondo egiten dute hori, Danimarkan esan duzu. Bai. Ikusi ditudan Danimarkako filmetan, umore beltz hori oso ondo jorratzen dute. Bai, eta,
hori da esango dugu historia, ze, Manfred anaia, orain John Lennon da, baina ez dago gogoratzen ze azkin non jaso zuen diru hori. Eta bere anaia Ankerrek esaten du diru hori behar duela azkar. Eta beraz, biak joaten dira amaren etxera, ze badakite amaren etxean dagoela, baina ez dakite, karo, esango dugu inguruko zelaietan dagon lurperatuta. Esango dugu diru hau. Eta beraz, horren inguruan da. Baita saiatzen dira Beatlesak elkartzen, eta pixkat komedia bat esango nuke dela. Drama eta dramarekin batera. Kom hjem og har været væk så længe, og så tror at alt er det samme. Ja, John. Så er den dobbelt ved lænderen. Må du kraft. Med, hold kæft. Du ligner ham jo ikke engang. Du har ikke engang de rette briller på. Zinemaretuetan, The Last Viking izen horrekin iritsi da gure, ezta? Gazteleraz okerrez balen banago El Último Vikingo edo izen horrekin, eta imaginatzen dut itzulpen guztiak antzekoak izango direla, ez da, azkenengo vikingoa, ez da, entzu horretan. Gaur bertan Tolosan dago ikusgai, Leidor aretoan, Donostian Printzipe zinemetan, Iruñean Golem Baiona zinemetan, Etxebarrin Gorbeia zinemetan, Gasteizko Floridetan, Bilboko Multizinesen, Tafaian ere ikusgai, kartelera potoloa daukan pelikula hoxe, eta El Último Vikingo izenarekin agertzen da gure karteleren gehiengoetan behintzat. Hori da. Vi kommer spela framför massa bävrar. Goiuri, nire ikerketak erantzuna jaso du. Zer esaten dute? Mendaroko txokolatetako jendeak esaten dit, baietz egia dela, aztuta zeudela, baina egun hauetan gertatu zela duela 10 urte, eta lotura berak ez duela ikusten, baina egia da direla produkzio eta salmenta eta joanet torria ondiko garaiak, eta noski, lapurrentzat izatekotan garaiak onak izan badirela. Baina, bestelako loturarik berak ez duela ikusten. Orain goz. Desberdina dira, kalitate aldetik eta baita ekoizpen aldetik eta oso desberdinak KitKat eta txokolate zemendaro, baina, ojo. Ojo, hemendik besarka dat, Kike San Jerons eta Mendaroko txokolatetako jendeari, eta tira, jarrai ezatela txokolate hona egiten, akaso, Xabi eta Eneko bialdu behar dizugu. Bidali. Erreportaje bat egin, eta txokolate hona daztatu, eta bide batez pixkat gurera ekartzera. Tira, aurrera egingo dugu, eta azken 7 minutu hauetan, Goiuri, June, zeinen txanda da? Bida, nik 3 aste daramatzat proposatu nahian pelikula bat, eta gero Oscar... Teoria bat dago hemen, Indiokerrek dio, duela 10 urte Neslek laportu zien txokolate zen mendar hori. Eta orain, mendarokoek mendeku hartu dute. Horregatik esate zizun mendarokoak, ez dut loturarik ikusten. Bai, hemen gure entzulek, teoria hona da, Neslek laportu zien txokolate zen mendar hori duela 10 urte, ikertzeko txokolate ona nola egiten den Euskal Herrian, eta orain mendeku hartu dute. Nola isimulatzen zuten, Ez dago loturarik, hemen ikerketa bat dago, eta ikerketa hori egiteko prest bagara gu bigarren kafean. Noski. Tira, hemen txokolate kontuak alde batera utziko ditugu, zesan manuen txorakeriak ez, txokolate oso gauza serio da guretzat. Baina txokolatea alde batera utziko dugu, ze Goiurik duela 3 astetik proposatu nahi duen pelikula badauka. Hoi da, Bor des Meijes. Ez dakit horrela esaten den, Our Girls, gure neskak, izan daiteke itzulpena, kontua da pelikula hau dela, Herbeheretatik datorren pelikula bat da, eta ze kontatzen du, badaude 2 familia, lagunak dira, eta oporretako etxe perfektua partekatzen dute Alpeetan. Eta udararo joaten dira, 2 familiak, Alpeetara etxe hortaz gozatzera. Baina, gertatzen da, udara horietako batean, oporraldi horietako batean, 2 alaba nerabek istripu bat izaten dute. Ez dut kontatuko nola, baina istripu bat izaten dute, eta ondorio oso larriak ditu istripu horrek. Eta orduan zer gertatzen da? Orduan hasten dela sekulako dilema. Ze ez dut aipatuko, ez da ere, zein den dilemaren muina, baina bai gertatzen dela, badagoela hor dilema bat. Eta badagoela pixka bat ikusleari jartzen zaio, hausnartzen, esanez, zuk zer egingo zenuke.
A familia edo B familia. Zeinekin empatizatzen duzu gehiago, edo zer egingo zenuke zure alaba balitzez. Zer gertatzen da istripuaren ondoren, eta esan bezala, ondorio larriak dituen istripu horren ondoren, gurasoek lagun izateari uzten diotela. Hasten dela gerra moral eta psikologiko bat, badagoela manipulazioa, badagoela presioa, badagoela, elkarri errua botatzen diote, eta ateratzen da, jeloskortasuna, antzinako minak, norbereko ikeria, pixkat hori guztia, ez? Eta filmak funtsean mezu bat erakusten digu dela zure alaba edo zure semea denean morala ze azkarra usten den, edo noraino iristeko pres gauden gure alabaren bizitza jokoan dagoenean edo dena delakoa. Ez du erantzunik ematen. Hori jada esango dizuet. Pelikulan ez duzuela erantzunik topatuko. Topatuko dituzuek gauza batzuk, eta nik kontatu ez ditudan gauza asko, baina sentsazioa ez da pelikulak erakutsi nahi dizula A edo B zein den aukera egokiena. Baizik eta plazaratu nahi duena da, horixe, mai gainean jartzea, zure alaba edo, zure semea denean, hemen erdigunean dagoenean, noraino iristeko gai garen. Eta nik uste dut hori guraso askok galdetu diotela euren buruari, ez? Askotan aipatzen du, entzuten dugunean albiste bat, pertsona batek larri zauritu du nerabe bat ez dakinoan, eta askok esaten dute nere alaba balitz, akatu ingo nuke eta bostaxola niri kartzelara jutea, zen nere alabaren gatik edo zer gauza, ez? Horrelakoak entzuten ditugu. Pelikula honetan oso maixuki dilema oso interesgarri bat planteatzen digu zuzendariak, eta uste dut, gustatuko zaizuela. Mike Bombadil da zuzendaria, esan bezala herberetako pelikula bat da, Movistar Plusen dago ikusgai. Uste dut ekarriko dutela beste plataforma gehiagotara, baina momentuz Movistarren dago, eta oso interesgarria da. Bai hori, eta baita ere iruditu zait, estetik aldetik asko gustatu zait, interpretazio aldetik ere gustatu zait, agian gutxien hori, aktoren lana, baina dilema hain da interesgarria, uste dut sartzen zarela guztiz historian, eta buruari buelta asko emateko moduko pelikula bat dela, baina asko gustatu zait, eta proposatu nahi nizuen. Bai. Gainera, alpeak ere oso politak dira, eta gero ospitalean eta denbora asko pasatzen duten oski, baino mendien irudiak eta alpetako herrien irudiak eta ederrak dira baita ere, eta desiatzen nago mikrofonoak itzali, eta kontatzeko zuei benetan zein den dilema. Zentzulei ez diet kontatu nahi. Spoilerra delako. Nik ikusi nahi nuke. Orduan ez dizut. Bai, ze ositxuran hartu diot. Non dago ikusgai, Juri? Movistarren ikusgai beraz, Board the Mazes, Our Girls, izeneko, pelikula hau, eta Juri gomendatu berri dizuena. Neri nintzen begiratzen, minutu eskaz geratzen zaigula, eta honek ez duela ematen beste proposamen baterako, beraz. Ni bakarrik esango dizuet ikusteko Harry Potterren telesaiaren trailerra atera dela, eta emateko bistazo bat, eta gian urrengo batean itzeingo da. Bastante pocholitos, Itxu helatuak, bai. Niretzat antza gehiagi daukate, betiko aktoreena. Bai. Iruditzen zait oso Daniel Radcliffe dela Harry Potterren aktore berria, oso Ron dela, eta ez dut erabat gaizki ikusten, baino, azkenean personajen deskribapenak eta ez, baina, Junela sai 2026ko Gabonetan, uste dut, jartzen duela teaserrean hori da, ez? Nik espero nuen urren urterako izango zela. Gabonetan estrenatuko da, eta orduan denbora daukagu abentura arte, gehiagotan komentatzeko. Eta hasi dieia bigarren denboraldian lanen. Bai. Hortxe Juneren proposamena ez, baina eskakizuna bai, eta nik gogoraraziko dizuet filminera iritsi dela, hauetzen ere proposamena izan zelako nik gainetik bota nuen eta gero Imanolek defenditu zuen pelikula bat, A Sentimental Value, Valor Sentimental, filminen ikusgai daukazue, orain gainera, Oscar saria, nazioarteko film honenaren, Oscar sari irabazi eta gero Joaquim Trierren lana, benetan gomendagarria eta filminen ikusgai daukazuena, baina nire proposamena datorren asterako gordeko dut. Juri Zeizarandia, bihar arte. Eneko bihar arte. Imanol ere bihar arte igual. Eta Junior Romatet Ibarguren, Pasko astearen ondoren ikusiko zaitu. Lotxagabea. Ui. Barkatu.
Ondo bestela? Boi, osundu. Ondo ibiliko zara? Oporra dituzu? Ibili ez da, baino. Han romatetz. Entzuleok, bagoaz goizeko eguerdiko amabiak dira informazioaren txanda orain txena izirratian, gubiar itzuliko gara, hemen zuekin kafe hartzera, zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.